Gaur Andoainen gaude indarkeria matxistako biktimei arreta erreparazioaren ikuspegitik jardunaldietan. Gure herrietan bultzatu aldiren ekimen eredu ona dalako. Mugimendu feministak oso ondo esaten duenez, indarkeria matxista jendarte osoaren oso arazo larria da eta nork bere arduratik heldu behar dio. Erreparazioa gutxi landu dan ikuspegi bat da. Horregatik uste dugu gaur bezalako jarduerak oso importanteak direlako. Halaber, justizia patriarkalaren gaineko irakurketa kritikoa ere badugu. Argi utziz ez dugula defendatzen justizia ereduaren ikuspegi zigortzailea. Bukatzeko animatu nahi ditugu herritar guztiak parte hartzeko Euskal Herriko Mugimendu Feministak deitutako mobilizazio guztietan azaroaren 25erako.